Ba, musika estiloa, bueno, gure ardatza, rock musika da. Bueno, baina, gero, denetari gustatzen zaigu. Gero, rock aztena ere, ongi nazten bada, barrura sartu. Eta datorren diska, itxaron erazter sartuko dugun sorpresa, hori da. Bakar batean, zua dezazuen, sendi iluna. Gu benetan eroso sentitzen garen tokia da... Bai, ez da tokia. Bai, zantzaik gabe. Bai, ez Jorge beti dago dena ematen. Eta, bueno, edozin momentutan, buelta ematen duzu, eta iban igual bateriakin txorrakeriak egiten momentu orotan. Eta nora azken fitxajea? Azkena eta behin betikoa, maitagarria da, kriston ahotsa, instrumentoak jotzen ditu. Bueno, guztiak dira zuzeneko animaliak. Bai. Bezira